Gure sagardo berria. Gure sagardo berria. Gure sagardo berria. Listo? Berdin sagardoa eta berdin bertsogintza, sarri batak dezake bestea baldintza. Guk maiz jasotzen degu sagardotik hitza, ta urtengoaz gozatu asmotan gabiltza. Gaurkoa izan bedi lehenbiziko printza. Gaurkoa izan bedi lehenbiziko printza. Izarota kultura lotzen zaizkigu fin, sagarra eta kultura ere berdin-berdin. Ta hori edateari nola egin muzin, kultura anitza da anitz uka ezin. Txikila eta zabala kupela hau bezin. Txikila eta zabala kupela hau bezin. Kupela bihurtu da gure ikurria, orain hasiko degu bide bihurria. Nola aurtengo uzta ez degun urria, gaurko hontan zabaldu degu iturria. Gero bakoitzak jarri dezala neurria. Gero bakoitzak jarri dezala neurria. Xabier eta Jokin semia eta aita, parian dauzkagun ez nahi nituzke aipa. Sagardua zerbitza, sagardua maita, baina orain txotxetik segizagun baita. Gure kultura hortan oinarritzen baita. Gure kultura hortan oinarritzen baita. Hasi da sagardaren denboraldia, eta aurten nik aukiote ohorea kupela zabaltzeko, eta izan da nahiko emozionantea, ze azkenien lan asko dau kupelen atzean, sagardoaren atzean, jende asko lanien, denbora askoz, ez, bakoitza bere landekin eta bere sagarrondoekin eta bere lanakin, eta plazer bat izan da nik zabaltzea lan horren emaitza, niretzat eta inguruko danentzako, ze nahiko errotuta dauen kultura bada sagardoarena eta sagardotegiena nire inguruan bebai, eta orduen plazer handia izan da, eta ongi etorria danok. Pues ya ha empezado la temporada de sidra y este año pues he tenido yo el placer de abrirla. He abierto la cupela, que tiene muchísimo trabajo detrás de muchísima gente, y me hace mucha ilusión poder abrir pues esta tradición para que la pueda disfrutar toda la gente que quiera.